Gaur egun, sare sozialek geroz eta eragin handiago dute gizarteko harremanetan. Baina zema denbora igarotzen dute arrasatearrek pantailari begira? Eta zeintzuk dira aplikazio erabilenak? Goazen beraien galdetzera. Sozialen inguruan, justo. Zuk egunero, zenbat denbora igarotzen duzu sare sozialetan? Oso denbora gutxi 6-7 ordu. Asko. Zenbaki bat esaten jakin zaunki, zenbat ordu? 4 ordu. 2 ordu edo. 2 ordu zu gehitxu hau? Ez, 2 ordu, zi. Asko. Asko. TikTokian eta Instagramen. Zenbat ordu gutxi gora bera? 4-5 edo, asko. Depende, lanien egoten banaz, gutxi. Baina, normalien askorik ez. Eta zenbakiren bat esateko gai izango zinen, zenbat ordu? 2 ordu. Tontamentien ordu batzu, denboratxoa pasetan dugu, ez? Nik Instagram adibidez pertsonalki ez dauket, baina Facebookean gero reelak da ikusten atrapa bitxentzu, apurtxo bat, ez? Baina, asko ez. Ez dakiz emazte sinotu zen denbora. Daukotzu joera hori une oro mobila ikusten egoteko? Ez asko. Eta beste sare sozialen bat erabiltzen duzue, Twitter, Facebook... Instagram eta TikTok bakarrik. Eta YouTube ikusteko Kissflip. Instagram edo WhatsApp. Eta Instagram zetako erabiltzen duzu adibidez? Guta benen daukagu Instagram, eta argazkiak eta igotzen ditugu. Nerian Instagram, ditzen bat. TikTok edo Twitter. Instagram edo WhatsApp. Zure be bai? TikTok, neria TikTok. Reelak ikusi bai, baina zure eduki propioa behar argitaratzen duzu? Keba, hori ez. Facebook ikusten dut, segiten ditudan pagina, baina Twitter ez dauket eta beste batzuk ez da. Edo zerena. Agarte jatena en la lupita. Eta Instagramen gehixen bat lagunan gauzak da. Pues no sé, influencer eta gauzak. Ikusi txen dago karri jazta. Parrirnos un poco la gente eta hola xen, bai. Partekatzeko WhatsAppa. Eta Instagram, Twitter edo estelako erabiltzen dituzu? Ez oso gutxitan erabiltzen dute Twitter eta Facebook eta holako sistemak. Eta ligatzeko erabiltzen duzu? Ez. Eta informatzeko adibidez, Twitter edo estelakoik erabiltzen duzu? Ez, baina Twittera ondo da, informazio bat eskuratzeko eta ondo da, baina ez dut erabiltzen. Ligatzen da sare sozialetan? Apurua bai. Apurua bai. Zuek noizbait sentitu izan duzue behar hori sare sozialetatik deskonektatzeko? Bai, segun. Bai, askotan bai. Askotan, igual egun baten zauzela oso saturautan moduan, ez dakit. Ez duzula nahi, ez Instagram ez hartu, ez TikTokian, ez inun. Porretan hauenian adibidez mobil barik egoten azela, hor eskertzen da, azkenien da, deskonexio total bat, Nik adibidez dauket arazoak gero kontzentratzeko. Gero zenean klasian edo ikasteko orduan aukite ditut arazoak. Bestela, adikzioa. Kontuz ibili behar dara. Argi ibili eta kontuz. Bale, eskerrik asko. Mi esker.